Egun guztioi, ondo dakizuen bezala, asteartero izaten da diputatu kontseilua, eta ondoren, egiten ondoza bozera maileak ematen du prentsaurrekoa, baina gaurkoan oso egun berezia zelako eta kontseilu berezia izan dalako, niri tokatzen zait horren berri ematea. Oinarrian zenbait erabaki oso importante hartu ditugulako, Eidarrek okerretan emanago bihar emango du bigarren komunikazio bat, beste gaiek daukatelako baitare importantzia, baina gaurkoan tokatzen zain niri pixkat, azkenean gobernuaren berregituratze importante bat egin dugulako gaurko kontseiluan, nik proposatua, eta onartu izan da, beraz, horren berri ematea zen gaurko nire helburu nagusia. Hasiko naiz, aipatzen, gogoan izango duzu lehenengo olatuan, nola ia egunero komunikazioetan aipatzen nuen, sufrimentu zegoen gure lurraldean, nola ari zan familia asko, persona asko sufritzen, COVID-19 ondorioz, eta dana dakigu gure inguruan ikusten dugulako, geroz eta persona gehiago eta familia gehiago ari dela sufritzen, eta guzti hori dazkate gogoan, beti ikutza ditugu, baina komunikazio publikoan hasteko nik uste hori dela unenetan importantea, danak daukagun epe motzeko trago hau, pixkat hori azpimarratzea eta kanporatzea, esatea dana ditugula gogoan, sufritzen ari den pertsonak COVID-19 ondorioz. Hain zuzen ere, COVID-19ak sortu duen egoera berezi horrek behartu gaitu baita ere gure antolaketan aldaketa batzuk egitea. Ikusirik, azkenean hau izango dela COVID-19aren legealdia. Guk hasi genuenean legealdi hau asmo batzuk genuzkan, plan batzuk egin genituen, plan estrategiko bat egin genuen, baina ikusirik hasita segituan, justo aurtengo otsailetik aurrera, martxotik aurrera, aldatu zaigula guztioi mundu guztian egoera, uste genuen gure egitura bera ere eraldatu behar genukela justo aldaketa horiek aurre egiteko. Ikusten dugulako mundu guztian zera eraldaketa prozesuak bizkortzen ari direla, eta guretzako ikuspegi estrategikoa funtsezkoa da dalako. Nundi jo, horretarako funtsezkoa da edukitzea egitura egoki bat, eta erreakzionatzeko, horre egokitzeko gure burua funtsezkoa da. Orduan hasteko azpimarratu nahi dut aldaketa kualitatibo importante bat. Eta da, hemendik aurrera, izendatu dugu gaur, hemendik aurrera gure foru gobernuaren estrategia eta azterketa arduradun berri izango dela Imanol Lasa. Beraz, Imanol Lasak orain daukan ardura sustapen ekonomikoko diputatu izan, eta dira den bezala, estrategia eta azterketa arduradun bezala inkorporatzen da nire ondoan gabinetean. Nire ondoko, konfiantza osoko pertsona izango da hemendik aurrera, COVID-19aren inguruan estrategia gauzatzeko. Horre, inkorporazio horrek indartzen du gure gabinetea, justu esaten dudan testu inguru berezi honetan. Hori izango ditzateke lehenengo aldaketa kualitatibo importantea. Gu nahi duguna da, ongi ulertu ze gertatzen ari den, aldatzen ari diren eta bizkortzen ari diren transformazio guzti horiek, horretarako egokitzeko gure almena gehitu, eta baita ere Gipuzkoako etorkizuneko proiektua indartzea. Guk legealdi hasi genuen etorkizunari begira, eta COVID-19ak aldatu du neurri handi batean epe motz eta ertainera gure etorkizuna, horri egokitzeko egin dugu aldaketa hau. Horrekin batera, aldaketa guzti horiek eragiten diote arlo sozioekonomikoari. Benetan indartzen ari zen ekonomia batean atzeraldian sartu da, eta gure sare sozioekonomikoa kinka larrian dago, eta hor, ikuste genuen, alde batetik faltazala, indartu bertzala gure ikuspegi estrategikoa baita ere, nahi genuen baita ere, erabakiak hartzeko gure almena bizkortu, hori guretzako une honetan oso importantea da, azkar erantzutea behar guztiei, eta gero baita ere, noski gure sare sozioekonomikoari babesa eskaintzea. Horregatik jarri dugu segurunez gure gobernuaren eraldaketarik eta berregituraketarik importanteena. Justu nahi genuelako sustapen ekonomikoaren saila indartu. Eta COVID-19 sortzen duen egoerari azkar erantzuteko, indartzen dugu sustapen ekonomikoko departamentua, orain arte departamentua zana, alegia proiektu estrategikoen departamentua zana, zuzendaritza bezala sartuta sustapen ekonomiko departamentuan. Beraz, sustapen ekonomikoko departamentua indartzen dugu, egitasmo estrategikoen departamentua bertan sartuta zuzendaritza moduan. Egiten dugu pixka bat, integrazio bat,
bi departamentuena, baino departamentu bakar baten baitan, da hori da sustapen ekonomikoen departamentua. Eta pertsonen ikuspegitik arduradun berria horrena izango da Javier Larrañaga orain arte ogasun diputatua izan zena. Indartzen dugu departamentua eta apustu pertsonal oso importante egiten dugu Javierrekin, berari eskatu nion konpromiso hori eta bera baiezko eman zidan, eta eskertzen dio bereziki bere konpromiso arlo horretan, beraz, sustapen ekonomiko, turismo eta landa ingurune diputatu berria dugu, gaurtik aurrera, Javier Larrañaga jauna. Dakizuen, danak ezagutzen dugu Javier, badakizue 5 urte daramatzala gure ehun sozioekonomikoari eta batipat enpresari gerturatzen, dinamika eta astero eduki du gainera Gipuzkoako enpresekin bilerak edukitzen eta harreman astutzen sustapen ekonomikoaren departamentuarekin batera, eta beraz oso ezagutza zabala dauka Gipuzkoako enpresen ingurukoa. Eta esan dezakegu baita ere, eta esan behar dugu, orain arte, Javier izan dela baita ere, guk sortu dugun Next Generation EU funtsen politikak eta bideratzeko arduradun nagusia, eta beraz arlo horretan, arlo horri eusten dio, proiektu estrategikoen ardura hartzen du, eta sustapen ekonomikoko ardurekin baita ere jarraitzen du. Beraz, sail hori, nik uste dut indartzen dugula egitura ikuspegitik eta ardura oso importante ematen diogu, kasu honetan Javier Larrañagari. Orain arte proiektu estrategikoen ardura ona izan da Ainhoa Aizpuruk erabaki du bere jatorrizko lanera bikera itzultzea, eta nik gaurkoan probestu nahi nuke eskertzeko egin duen lana Ainhoak. Benetan 5 urtean zehar, 6 urtean zehar oso estu ibili gara elkarlanean, eta nik eskartu nahi dut bere lana, izan ere, orain arte bintzat, Gipuzkoako Foru Aldundiak lideratu dituen proiektu estrategikoetan, fase bat bizi izan dugulako orain arte, proiektu guzti horien oinarriak ipintzea eta pixka bat asentatzea zan bere helburu nagusia, eta hori modu borobilean egin du. Sartzen gera fase berri batean, segurunez. Une honetan ja proiektu horiek martxan daudela, fundazio guztia martxan daudela, une honetan ja sartzen gera fase berriaretan, da horretarako eskaini diogu eta eskatu diogu Javier Larrañagari hartzea ardura hori. Baina azpimarratu nahi nuke alde batetik Ainhoak egin duen lana, eta azpimarratuko nuke baita ere berak eduki duen implikazioa eta bere konpromiso politikoa. Konpromiso politikoa askotan gure gizartean ez da oso ongi ikusia izan, ni ziur nago gure lurraldeak eta gure herria daukan balio importantenetakoa eta politienetakoa bat hori dela. Pertsona batek herriaren alde bere konpromisoa adieraztea, bere lanbidea utzi, eta urte batzutan, kasu honetan Ainhoak 6 urtean, arlo publikora eta herrigintzan eskaintzea buru belarri bere burua. Ez da horren ikuste dut hori nabarmentzeko dela eta azpimarratzeko dela, eta nik esker publiko bat adierazten nahi dugu guztion artean, garbi zegoen hori gainik aurko kontseiluan gaina horrela izan da, baina nik personalki ere Ainhoari nire eskarrona adierazten nahi nioketa adierazten diot. Urrengo movimentua. Ikusten bezala hau da pixka domino fitxen joku bat, ez? Bata besteak mugitzen du, ez? Garbi dago Javier Larrañaga paratzen denean sustapen ekonomikora, ogasun diputatu berria izan dut bergenduela, eta kasu honetan Javierren ondoko kolaboratzailea izan dan Jokin Perona, orain arte ogasun zuzendaria izango da gaurtik aurrera ogasun diputatu berria. 5 urte egon da ogasun zuzendari bezala, eta bera ere Javierrekin batera ibili da enpresekin harremanean, eta ezagutza handia dauka ogasunarena, berez transizioa uste dugu oso ordenatua izango dela, oso egonkorra izango dela, eta sendoa izango da. Nik aipatuko nuke, bai sustapen ekonomikoan arloan, eta baita ere ogasun arloan, sendo eusteko gure lanari baldintzak sortzen ari gerala, eta nik zalantzarik ez daukat horrena. Aipatzeko pixkat, pertsonen aldaketen inguruko hausnarketa, edo definizioa, esan baita ere, kasu honetan Imanolek bere ardura aldaketarekin orain arte bakizue, Imanol zala lehen diputatu nagusi ordea, figura ez bezala instituzionalki, eta hemendik aurrera, gaurtik aurrera, Eider Mendoza izango da Gipuzkoako lehen diputatu nagusi ordea. Nik bukatzeko, aipatu gaur bertan eraman dudala proposamen hau foru kontseilura, diputatu kontseilura, eta azkenean egitura dekretu bezala, gaur bertan onartua izan dela,
Eta beraz, bihartik aurrera indarrean egongo dela, aldaketa guzti hori, eta bihar egingo dugula ekitaldi bat hori ofizializatzeko. Nagusiki, kasu honetan, diputatu berria daukagu, Jokin Perona, eta berari benera ezartzeko, eta hor badago protokolo bat, eta hori bihartxe bertan egingo dugu hemen foru jauregian. Eta garai zailak daude, baina guk eusten diogu gure hasierako asmoari, guk garbi daukaguna da. Gipuzkoak jarraitu behar duela kohesio lurralde bat izaten, kohesio sozial indartsua daukana. Gure konpromisoa da desberdintasunei aurre egitea hainbat arlotan, atzo aipatzen genuen gizon eta emakumeen arteko desberdintasuna, hizkuntza desberdintasunei aurre egiteko gure konpromisoa, eta noski arlo sozioekonomikoen baita ere desberdintasunari aurre egiteko. Hori da gure misio nagusia, eta hemendik aurrera jarraituko dugu. Gure asmoa da hori COVID-19ari egokituta egitea, indar berrituz irtetzea, eta berriro ere eskertuz, orain arte gure lankidek egin duten lana eta hemendik aurrera egingo dutena. Simplemente subrayar el hecho de que con la remodelación del gobierno lo que pretendemos es fortalecer el territorio de Guipúzcoa y adaptarla a la situación del COVID-19 y a la que será también la del post-COVID-19. Pensamos que esta situación requiere de una transformación importante, en primer lugar, de las personas y también de la propia organización. La idea fundamental es que lo que queremos es fortalecer el propio Departamento de Promoción Económica. Lo haremos con las personas, con la figura de Javier Larrañaga, que tiene una figura y una visión y una trayectoria absolutamente contrastada, pero también con la inclusión del Departamento de Proyectos Estratégicos en el propio Departamento de Promoción Económica, con lo cual ese departamento queda reforzado. Aparte, toda la trayectoria que llevaba el propio Javier Larrañaga de la gestión de los proyectos Next Generation EU, pues se subsume en ese proceso y tenemos, por lo tanto, en el ámbito económico, socioeconómico, un nuevo responsable potente, que es Javier Larrañaga, con un departamento absolutamente reforzado y el apoyo de todos nosotros y nosotras. La incorporación de su director como diputado de Hacienda, Jokin Perona, pues también supone una continuidad en la propia Hacienda, y lo que observamos al final es que esta Diputación realiza una serie de movimientos importantes para afrontar el futuro de Guipúzcoa con más solvencia, con más fortaleza y más capacidad. Agradecer, por último, a las personas su compromiso político, a todas las personas, especialmente en este caso a Ainhoa Aizpuru, pero también el propio Imanol Lasa, que se incorpora al gabinete, sobre todo para fortalecer la visión estratégica del territorio y la colaboración que hasta ahora hemos tenido, ya muy ligada al ámbito del futuro del territorio. Y el resto de personas como Jokin Perona, Javier Larrañaga, que han dado un paso muy importante, la propia Eider Mendoza, que asume también la primera tenencia de diputado general. Al final es una reordenación, un cambio importante dentro de la Diputación, que lo que pretende básicamente es que esta Diputación contribuya a que Guipúzcoa cada vez sea un territorio más cohesionado. La lucha en contra de las desigualdades entre hombres y mujeres, la lucha en contra de las desigualdades lingüísticas y el apoyo a nuestro idioma, el euskera. Y la lucha en contra de las desigualdades socioeconómicas va a seguir siendo la misión fundamental de esta organización, de este gobierno que represento. Y espero, confío y estoy seguro además de que esta remodelación va a fortalecer nuestra tarea y nuestra capacidad para hacer frente a esta situación tan grave y tan importante. Hori da, nik azpimarratzeko neukana, ez dakit zerbait utzi dudan hor bazterrean, baina dutzen zait gehientxuna ja esateko nuela, eta hortik aurrera zalantzari balin badago, zerbait esan balin baduzue, guztiz prest erantzuteko. Informazioa ontzat eman dizuet, Hortik aurrera, bai. Adinekoen egoitzak, eta, atzo albiste txarrazan, lau eriotza, talako kontuak, ze aurre ikuspen daukazute, noiz egonkortuko da egoera? Hori ez dago aurre ikusterik. Guk lehenengo olatutik ikasi genuen azan, indizia kontagio edo, kutsatze indiziak igotzen zirenean, handik astebetera edo, okerragotzen zela asko egoitzen egoera. Eta nik hori da, azkeneko egunetan egin dudan aurrikuspena. Ikuste dut urrengo egunetan, egoitzetan segurunez pandemian, bigarren olatu honetan, une okerrena biziko dugula. Tamalez, hasi ginen atzo hildako kopuru importante batekin, hori segurunez, zerra bezala aldatzen joango da egunetik egunera, baina tendentzi nagusi bezala,
gu garbi daukaguna da kutsatzeak guruntz dijoaztenean, naiz eta pixkat egonkortze bidean egon, oraindik ere ondorioak bai ospitaletan eta baita ere egoitzetan larriak izango direla hurrengo egunetan, tamalez. Gu egiten ari geran esfortzua izugarria da egoitzetan, eta bai diote gure departamentuak, gizarte politikako departamentuak, izugarrizko esfortzua egiten du egunero, baina azpimarratzekoa da benetan bertan egoitzetan arduradunek eta langileek egiten duten lana eta ahalegina. Une oso gogorretan, eta kontu neukita jendea asko ari dela sufritzen, hildakoa dauzkagula asko, eta horrek ekartzen duen tensioa eta sufrimentua izugarria dela. Baina nik gaurkoan ere baita ere, azpimarratu nahi nuke eta eskertu nahi nuke langile guzti horiek egiten duten lana, ez? Benetan izugarria dalako. Bai. Bueno, la lectura que hacemos de la situación desde la perspectiva de las residencias en el territorio es, como decía estos últimos días, de una gran preocupación. La preocupación que vivimos es muy grande en la medida en que en la primera ola ya aprendimos que un alto nivel de contagio acarrea a los pocos días ya de un modo directo un incremento de los casos en las propias residencias. Cuando el virus entra en una residencia es muy difícil de controlar. Nosotros tenemos toda una, digamos, batería de medidas y de protocolos que pretenden precisamente eso. Hasta ahora lo hemos conseguido porque son muchísimas las residencias en las que los trabajadores han contraído la enfermedad, pero no, sin embargo, los usuarios. Ese decalaje daba cuenta precisamente de la importancia y de la eficacia de las medidas asumidas hasta ahora y adoptadas, pero lo cierto es que la presión se va a incrementar lo cierto es que, bueno, observamos también con esperanza que poco a poco los contagios se van, no diría reduciendo, pero sí estabilizando en el territorio y en el conjunto del país, y eso nos da mucha esperanza, pero es cierto que estos próximos días, estas próximas semanas van a ser muy duras en las residencias y en el ámbito sociosanitario en general del territorio de Guipúzcoa. Por eso, tengo que repetir otra vez, por eso se han tomado las medidas que se han tomado. Esas medidas nos tienen que llevar poco a poco a controlar los contagios en el territorio para que así la incidencia, el impacto en el ámbito sociosanitario se vaya reduciendo. Es digamos, el objetivo del esfuerzo, ¿no? Y realmente también agradezco la paciencia y digamos, el encaje que está haciendo gran parte del sector socioeconómico y sobre todo el ámbito de la hostelería, que en este momento está cerrada, pero todos tenemos que ser muy conscientes de que las medidas, siendo duras, son muy necesarias porque la situación en este momento sigue siendo muy preocupante en Guipúzcoa. Desde el grupo de WhatsApp, desde Teledonosti, preguntan a ver si podría explicar un poco más la nueva función de Imanol Lasa, por favor. Bueno, Imanol Lasa, a partir de ahora, se va a incorporar al gabinete, va a estar junto al diputado general, junto a mi persona, y va a ser mi persona de confianza para abordar el futuro del territorio en el contexto del COVID-19. Somos muy conscientes de que en este momento las transformaciones se están acelerando y nosotros queremos reforzar la visión estratégica del territorio de Guipúzcoa con los estudios, con los análisis y la determinación de la estrategia de la Diputación. Por lo cual, en este caso, Imanol va a ser mi persona de confianza directa para abordar el futuro del territorio en la visión estratégica, en los análisis y todo lo demás. Sí, otro tema quería preguntarle, por favor, si podía hacernos una valoración sobre la llegada de Amazon a Guipúzcoa. Bueno, mañana Eider Mendoza va a celebrar una rueda de prensa y yo quisiera que estas cuestiones ya más coyunturales, ¿no?, y se aborden de su mano. Yo no quisiera tampoco entrar a mucho detalle y entiendo que se puede formular esta pregunta mañana a Eider y lo responderá con mucho gusto. O sea que ya me podéis disculpar. Oso ondo, ez da gibesterik zuen, venga, eskerrik asko guztioi, eta horren arte.